hizkuntza batek ez daki onaren eta txarraren berri. Hori gizakion kontua da. Hizkuntza itzalaren antzekoa da. Ukabila eztutuz gero, ark ere itxi egingo du. Eskua luzatuz gero, emango dizu bostekoa. Hizkuntza batek ez daki egiaren ala gezurraren berri. Hori gizakion kontua da. Hizkuntzak ez du hormarik eraikitzen. Kolorez pintatzen ditu. Hizkuntza batek ez du inor hiltzen. Batu egiten gaitu. Baina hori bai. Hizkuntza bat hil egiten da. Beitu, ni sentitzen dodaz, kilimak Espainetan barrena zure, aixie datorrenien. Zagoz, kaleako musikan, herrizetako jaizen marmarrean eta tabernen azken orduan. Zara, ama batek umeari, emoten deutzo lehen izgozoa, ez dia bizia, lasaitzen gaituena. Da egan, hausago abilen lorea zara, nire begizetako diztira zira, bizitzaren kolorea. Zuta zarro kantuetan, edo zugaitik borrokan, zer nintzek ez zubarik. Eskerrik asko, Raquel eta Arimux dantza taldea gaurko ekitaldia modu hunkigarri honetan hasteko beta eskaini diguzuelako. Arimux dantza eta antzerki konpainia inklusiboa da, Raquel Rodriguezek sortua. Bagenuen bai gogo bizia, gaurko egun hau zuekin batera behar bezala ospatzeko. Eguerdion denoi eta ongi etorri 2022ko Lauazeta sarien banaketa ekitaldira. Ongietorri beroa gurekin bat egin duzuen guztioi. Agintari, gonbidatu, epaimaikide, ekitaldiaren antolak aritu zarete langileoi eta parte hartzaile guztiei. Eskerrik asko dan hori. Eta ongietorri beroa, nola ez ba, gaurko egunez, Lauazeta saria hartuko duzuenoi, zuen lagun eta senitartekoei. Eta jakina, aurreko urteetako sarituei ere, eskerrak gaur gurekin izateagaitik, eta euskeraren auspo izaten jarraitzeagaitik. Lauazeta poeta omenduz urteroko legez, aurten ere poesia sariak banatuko ditugu. Ikusentzunezkoak ere bai, eta zelanez ohorezko sariak. Denak merezimendu osoz jasoko dituztenak, bai hori ze. Seguru Lauazeta bera ere, postuko litzatekela, gaur egun euskararen sorkuntzak duen bizi indarra ikusita. Eta sari banaketarekin hasi orduko,
Hitza luzatuko diogu Euskara Kultura eta Kirol Saileko foru diputaduari. Zurea da hitza, Lorea Bilbao Ibar Andrea, Igon Oltzara. Eskertuko deutzugu berbalditxo amaitzean, gugaz batera hementxe eratzea. Egun ondan hori eta eskerrik asko gaur gugaz egotearren, ondo etorriak. Benetan, momentu berezian emoten dugu zaurten Labaseta sari honek, 2022 Labaseta sariak. Betilez, euskararen nazioarteko egunaren bezperan. Baina aurten, batu jakuz, efemeride hortara beste batzuk be. Euskararen legearen 40. urte hurrena, Euskaraldiaren amaiera eguna eta Irulegiko eskuaren aurkikuntza. Euskararen legeak, Euskal Autonomia Erkidegoan, euskararen egoera arautu eban eta bultzada emon. Herritarren eskubideak aitortu eta herri aginteoi bete beharrak zehaztu eskuzan eta bidea markatu. Egindakoarentzat eta egitear dugunarentzat abia puntua dugu. Labaseta sariak emote ekitaldi honetan, gogora ekarri gura dugu, legeak garrantzi berezia emon eutzola besteak beste hezkuntza sistemari be, de eredua ezartzeko. Eta Labaseta saria, 2016an, 15ean parkatu, euskarazko irakaskuntzaren aldeko apustua egin eben Bizkaiko guraso aitzindarientzat izan zen. Tartean, Joseba Arrieta, Asteon, Joan Jakuna. Berak eta berelakoak ereindako hasia ureztatzen jarraituko dugu sendo erne daiten. Goian bego, Joseba. Euskaraldia ariketa sozialaren amaiera eguna dugu gaur. Eta beste gauza askoren artean, azpimarratu gurako neuke, ariketa sozial honek berezko dituen alaitasuna, erakarpena, egingarritasuna, eta zergaitik ez, baita errealismoa be. Bakoitzak bere neurrian, bere erritmoan, bere burua ingurukoen aurrean eta egunerokotasunean kokatzen dau. Aho bizi batzuk belarri prest besteak. Eta horixe behar dau euskereak, burua uste gutxiago eta erakarpena, egingarritasuna. Errealismoa alperreko frustraziorik ez eragiteko. Eta alai eta pozik erabiltzea, erraz. Bakoitzak ikusiko dau zein neurritan, zein momentutarako, baina inor ez daitela geratu beldurrez euskarara hurbildu barik, edota etzipenez euskaran murgildu ezinik. Irulegiko eskuaren aurkikuntza, eta batez be eskuan aurkitutako testua. Horrek, ilusioa eta arrotasuna eragin dauzkuz euskararen hiztun komunitateari. Konturatu orduko, zabaldu da jendartean barri ona. Zenbat irudi ikusi ditugun egunotan, zenbat meme, zenbat merchandising, zenbat keinu eskua dala eta ez dala, danak tita batean agertu dira. Badara biguz da aste batzuk Irulegiko eskua dala eta posarren, arrotasunez begiratuz iraganari. Sekulako aurkikuntza izan dugu, eta ezin dugu ukatu, orain filologoentzat lana be badala, aurkikuntza berretzi arte behintzat. Baina edozein kasutan, ederrena da, oraindik be, euskereak bizirik dirauela. Inoizkorik bizien dagoela. Inoizkorik hiztun gehiagorekin, inoizkorik espazio ugariagotan. Gero eta gehiago gara, aho biziak, gero eta gehiago dira, belarri prestak. Inoiz baino, arigune gehiago ditugu. Eta guzti hori gizarteari esker. Euskal herritarrok eindako apustuari esker. Orotariko eragileen eta herriaginteen konpromisoari esker. Eta Bizkaiko Foru Aldundian, lanean jarraituko dugu, bai araututakoak bete daitezen, eta euskararen legearen bultzadan izandako adostasuna berresteko aleginean, baina baita be, errealismoz jokatuz, egindako bidea aztertuz, egungo ezaugarriak kontuan hartu,
eta datorrenerako prestatuz. Alkarlanean ari gara eta alkarlan hori eten barik sendotu gura dugu. Eta zelan ez, jarraituko dugu bide lagunak erakartzen zeregin honetara eta bidegileak aitortzen. Zorioneku, Bizkaian bidagile ugari dituguta. Isildu naiten ba, eta hasi gaitezen, orain bai, aurtengo bidegileak aitortuz eta eskertuz. Hasi gaitezen, labas eta sariak banatzen. Loreak esan dagoen moduen, hasi gaitezen ba, 2022ko Lauaz eta poesia sariak banatuz. Dakizuenez 2 poesia sari banatzen dira. Bata 35 urtetik berakoei begira, eta bestea berriz 35 urte edo gehiagokoei zuzenduta. Eta epaimaiak, aho batez erabaki du, aurkeztutako lanak aztertu eta lan bakoitzaren merezimenduak eta ezaugarriak aztertuta, honako hauxe. Lantzean behin azaltzen da, idazleren bat edo beste, bere lehenengo liburutik bere ahotsa eraikitzea lortzen duena. Poemak identifikagarri bezain gozagarri egiten dituena. Gutxi horietako bat da autorea, eta gu gabe ere poema liburuarekin lortu du hori guztia eta gehiago. Ia oharkabean egin izan balu bezala. Bilbotik Baionara joateko geldituta nengoen areatzan. Kotxez joango ginen, goiz atera. Bakarrik esnatu nintzen Baionako etxe argitzuan. Oraindik ilun zela hasi nuen eguna. Eta orduan heldu zen deia. Amak deskubritu zuen ia. Arnazan zerbait ezberdina sumatu ziola kontatu zidan. Ondora hurbildu eta, aita, galdegin ziola. Gerora, aitortuko zidan ez zuela nahi, gau hori berari tokatzerik. Harritu ninduen, niri ez litzaidak inportako, zurekin gertatzea, eta esan nion, berdin harritu zela uste dut. 35 urtetik beherako sailean, 2022ko Lauaz eta poesia saria da, gu gabe ere poema bildumaren egile Itziar Ugarte Andrearentzat da. Zorionak Itziar, zatoz mesedez. Zeurea daitza, Itziar. Egunon, eta bihotzez mila esker hasteko epaimahaiko kideei. Urtebete pasatxo da, liburua atera zela, eta gauza asko pasatu dira ordutik, tartean hau. Urtebete horretan pasatu ditu tapuruak, ez dut nire burua. Egon dira lehen aldiak, desente, baina ikasi dut pila bat. Gozatu dut beste hainbeste. Eta uste dut hori dena gogora ekartzeko eguna dudala gaur. Eta batez ere, berriz eskertzekoa, bidean beti aurrera bultza egiten didatenei eta bidean eusten nauten guztiei. Nik idatzi batez ere lanerako idazten dut. Berri egunkarian aritzen naiz kulturako horrietan. Eta egunero konprobatzen dut euskarazko egunkaria oraindik anomalia bat dela euskararen herrian. Egin ariketa. Begiratu taberna, itxarongela, gasolindegi, okindegietan. Beste garai batzuk ezagutu dituztenek, esaten dute asko egin dela aurrera, eta bistakoa da baietz. Baina hala izanik ere, nire inpresioa da oso gutxirekin konformatzen garela.
Esan dut, kulturako horrietan idazten dut, eta benetan privilegiozko balkoi bat da hori, egunkari bateko kultura saia, kultur munduan egosten ari denari adi egoteko. Zortekoa sentitzen naiz, egunerokoan hainbat eta hainbat kulturgileren, lanaren, talentuaren eta jakintzaren igurtzian aritzen naizelako. Gertatzen dena da, gero plaza nagusira atera eta ez daudela kasik inon. Egin ariketa, jarri belarri autobusetan, ospitaletan, begiratu eskaparateak. Jendeak erraz ezagutzen ditu erdal kulturetako sortzaileak, baina nekez euskaraz lan egiten dutenak. Atzo, prentsaurreko bat kurritza tokatu zitzaidan Donostian, hain justu Gipuzkoako Foru Aldundiaren egoitzan. Xabier Leteren obra guztia argitapen bakarra batean bildu dute eta hori aurkezten zen. Xabier Mendiguren elkarreko editoreak eta idazleak esandako gauza bat apuntatu nuen horri ertzean gaur hona ekartzeko. Euskaldunok korronte kontra Nigerian bizitzera behartuta gaudela aipatu zuen. Eta gaur-gaurkoz, eta itxura guztien arabera luzerako, ezinbestekoak zaizkigula argitalpenak, komunikabideak, ikusentzunezkoak, askotariko tresnak, eta hau da batez ere apuntatu nuena, gure buruaren ezagutzarako eta gure buruaren estimaziorako. Eta besterik ez, eskerrik asko berriro, batez ere gaur gurasoei, espaldiko partez txofer lanak egin dizkidatelako, eta ez zuten zertan baina beti daude hor, eta hemen egon gabe ere, hemen dauden konplize guztiei. Mila esker. Eta gatozen orain, 35 urtetik gorakoen poesia sariarekin. Oraingoan ere, epaimahaiak aho batez erabaki du irabazlea. Bai, honako hauek aipatu ditu. Ahots heldu batek, lasaitasunez eta hitz egokiz kontatzen, batzutan kantantu, bai, kasu honetan kontatzen dituen poemak dira. Eta bertan leku nabarmena dute itsasoak, adiskideek eta udak. Aurrera begira maitasunez jartzen du irakurlea, bizi izan dituen eta biziko dituen pozen lekuko. Sexua aldatu du neguak, eta uda bihurtu da. Iragaz ditzagun hildakoak, eta ardo gorri gisa edan kendu ziguten guztia. Ez da berriz itzuliko. Astindu bizkarretik minaren azken matazak. Ez izan posaren beldur, sakonetik dator, apar abisaletik. Zukutu limoia, edan tximistaren bularretik, edan eguzkitik haize epelaren aditzak. 35 urte edo gehiagoko ensailean, aho batez, 2022ko Lauazeta poesia saria, udabetea poema bildumaren egile Aritz Gorrotxategirentzat da. Zorionak Aritz, zatoz gurera, saria jasotzera. Mila esker guzti etortzeagatik. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi nizkioke Bizkaiko Foru Aldundiari, sari hau antolatzeagatik eta kultura bultzatzeagatik, eta batez ere epaimahaiko kidei nire lan aukeratzeagatik. Poesia zer den galdetu ezkero, ez dugu erantzun bakarra topatuko. Safok baitasunaren adierazpide zabal gisa erabili zuen. Holderlinek esango luke jainkoen isiltasuna dela. Whitmanek berriz, giza aurrera bidari eta demokraziari eskainitako kantua. Sakratuarekin lotzen dute batzuek poesia, egunerokotasunarekin beste batzuek.
Zer den zehazki esaterik ez dugun arren, sentikortasunarekin eta edertasunarekin lotzen dugu. Zerbait poetikoa dela esaten dugunean, gailurra jo duela adierazi nahi dugu. Luze jarraituko du eztabaidak, eta aldatuko dira ikuspegiak eta formak, sensibilitateak eta bertsoen kadentziak. Hilko da poesia eta berpiztuko da behin eta berriz, baina lirikak bere bidea egingo du urak bezala. Zulatuko du arkaitza eta igatuko du haizea. Aldakorra baita poesia, baina beti buru bihotzera eta kontzientziara hitz egingo digu zuzen, muinera, eta hori da aldatuko ez den bakarra. Lan bakartia da idaztea. Idazlea bere mamu eta obsesioekin ixten da gelan, urpekontzi batean bezala, eta batek daki ze sakonereraino jaisten den. Kontaktua ere galdezake mundu fisikoarekin, baina idazleok ez gaude beti bakarrik. Maite gaituen jendea izaten dugu inguruan, bakardade horretatik erreskatatzen gaituena, bikotekidea, seme-alabak, adiskideak, ofizioko kideak, irakurle naufragoak, eskerrak. Askotan esaten dut nire ama hizkuntza gaztelera dela, amak ez baitzekien euskeraz, eta euskera dela nire aita hizkuntza. Berak erakutsi baitzigun eta bera tematu baitzen gu euskalduntzen. Pena handia dut aitak ezin izan duelako nire liburu bakar bat ere irakurri, ezin izan duelako bere aleginaren uste ikusi. Kopeta zimurtuko zuen ziurrenik, ameskeria burugabeak irudituko zitzaizkio nire testuak, baina badakit oso harro egongo zela nitaz. Amak berriz beti esaten zidan jendeak atiatzeko moduko istorioak idazteko, gauza ulergarriak eta errexak. Orain ere sari hau irabazi eta gero, oinak lurrean edukitzeko, esango zidan. Zerbait egonkorragoa bilatzeko, oposizio batzuk prestatzeko. Horrelakoak dira gurasoak, eta horrelakoak gara gurasoak ere, denborarekin gero eta gehiago ulertu baititut nire gurasoak, haien larruan eta lekuan jartzea tokatu baitzait. Literaturak ere horixe eskaintzen du, ikuspegi eta bizipen ezberdinak besteen larruan jartzea. Sentimenduetan eta pentsamenduetan sakontzea, xehetasunetan arreta jartzea. Horixe da idazlearen egin beharra, besteen mundua zabaltzea, besteak mundura zabaltzea, beti ere bere mundu propioa zabalduz. Mila esker. Lora ederra, zeu grabelina fina, aintzina egin jatan, zeu ganako mina, zeu ganako minore, pentsatu ebeskiaero, ezin jot lorik egin. Ametzetan baino, Katalintzun eure maitia, gura bai oso eskondu, bilok biziko gara, posik da kontentuz, Federico neure maitia, baina idot eskondu, zenba eskontzera, aitak izten basku, Katalintzu lora ederra, zeu grabelina fina,
aintzina egin jatan, zeuganako mina. Zeuganako minori, pentsatu eskero, ezin jot lorik egin, ametzetan baino. Ezin jot lorik egin, ametzetan baino. Mila esker. Katalintzuren bertsio hunkigarria eskaini diguna Marenek, eskerrik asko Maren, kantu herrikoia, denok geure egin duguna, euskera eralakosea dugu, herrikoia eta denona. Eta behin, poesia sariak banatuta, ondoren, aurtengo ikusentzunezko lauazeta saria banatuko dugu. Aurkeztu eta baldintzak betetzen zituzten lanak 10 izan dira. Eta behin guztien ezaugarriak eta merezimenduak aztertuta, epaimaiak aho betez erabaki du 2022ko lauazeta ikusentzunezko saria lan honi ematea. Motor abandonatuek lehorrean harrapatuta geratu diren bizitzak seinalatzen dituzte. Eta badirudi norbaitek berriro abiarazi arte itxaron beharko dutela. Epaimaiaren hitzetan, memoria historikoa abiapuntu hartuta, gerra edo gatazka desberdinetatik ihes egin behar izan duten pertsonen istorioak kontatzen ditu. Jatorri desberdinetakoak dira protagonistak, garai batekoak eta gaur egunekoak. Denak migraziora behartuta, lehen eta orain. Irabazlea, Tetuan ikusentzunezkoaren zuzendari den Iratxe Fresneda Andrea dugu. Zorionak Iratxe. Zeurea da hitza. Bueno, hau zoriona, eskerrik asko, sariarengatik. Eta ni paperi gabe etorri naiz. Jakinik baita ere nire memoria, gure memoria kolektiboa bezalatzea euskorra dela, baina hori jakina, memoriaren aldeko eta bizikidietzaren aldeko bidei bat egin genuen, Tetuan filma egiten hasi ginenok. Tetuan pelikula egiteko, sortzeko, bidelagun ugari izan ditugu, batez ere Irina eta Mohamed, beraiek gurekin ez daude une honetan, baina bihotzean presente ditugu, eta lantalde oso bat gurekin buru belarri aritu dena lanian. Hoien artean, Marmoka Filmseko taldekideak, Pimpinela Films, eta batez ere, gurekin bidelagun izan diren, ez ezagunak direnen pertson asko eta asko. Eskerrak eman nahi dizkiot baita ere Bizkaiko Foru Aldundiari ez bakarrik Tetuanen bidelagun izan delako, baizik eta aurretik ere, Lurralde Hotzak bezalako filme
martzianoak egiten lagundu egin digulako, beti ere euskaraz eta gure memoria kolektiboaren aldeko apostu bat eginez. Mila esker guztioi eta bihotz-bihotzez aitari opa edo eskaintzen diot Lauaxeta saria. Zerk bultzatzen zaitu aurrera? Atzean uzten duzunak, ala aurrean espero zaituenak? Zerk bultzatzen zaitu aurrera? Saminari diozun beldurrak, ala zoriontsua izateko erabakiak?
Eurek urten, lelau? Bai, lelau, urten eurek ez? Urte bidau eurek. Eskerrik asko aukeran dantza konpainiari migratzaileak ikuskizunaren zatitxo honegatik. Benetan aproposa, izan ere migratzaileak izan gara euskaldunok. Mugitu egin behar izan gara, baina euskarari eutsi egin diogu gure diasporak. Eta migratzailea jasotzen ditugu orain gurean. Mugitu behar izan direnak eta hoiei denei ere euskara eskaintzen diegu. Euskara ere mugitu egiten baita, nahi duenaren Espainetara, nahi duenaren bihotzera eta nahi duenaren bizitzara. Eta gatozen bada orain, Lauazeta ohorezko sariarekin. Ohorezko Lauazeta sari hauen helburua da, Bizkaian bereziki eta munduan zehar, oroar, euskararen sustapen, zabalkunde eta normalizazioan egindako ekarpenagatik nabarmendu diren pertsonak edo taldeak publikoki aitortzea, saritzea, eta merezimenduzko jarduera horiek plazaratu eta zabaltzea. Alden neurrian, gizartea euskararen sustapen zeregin horretara erakarketzeko pizgarri gerta daitezen. Eta 2022ko ohorezko Lauazeta saria, euskararen ezagutza eta erabilera nazioartean mantentzeko, edatzeko eta prestigiatzeko urrats sendoak eman dituzten pertsonak zein erakundeak eginiko ahalegina aitortzeko eta saritzeko izatea erabaki du epaimahaiak. Eta zeregin hori bereziki ondo islatzeagatik saria jasoko dutenak ondokoak izango dira. Argentinara goaz. Buenos Aireseko 101 euskaletxeak dugun euskaletxerik zaharrenak euskal jatorriari eutsi eta euskara mantentzeagatik etenbarik euskara klaseak bultzatuz. Saria jasotzeko Jose Gabriel Anitua, bertoko presidentea dugu gure artean. Bigarrenarekin goaz, Jana Lanto, euskararen sustapenean egindako lanagatik. Unibertsitate garaian Erasmus programari esker euskara deskubritu eta ikasita. Jarraian, Helsinkiko Unibertsitatean euskara klaseak antolatzeagatik eta ordutik aurrera euskararen ezagutza edatzen zein ikerkuntzan egindako ahaleginagatik. Doktore tesia bera ere euskararen inguruan eginez. Turku Unibertsitatean ari da egun, Jana, Finlandian. Zoriona, Jana. Eta hirugarren ohorezko saridun bat ere badaukagu, Rafael Justek, New Yorkeko Columbia Unibertsitateko ikertzaile eta Brain ekimenaren bultzatzaileak euskarari errespetuz eta jakiminez begiratu ondoren, euskararen interesa nabarmenduz, nazioartean prestigioa emateagatik, komunitate zientifikotik euskararen aldeko mezu positiboa eta mezu integratzailea edatuz. Ezagut ditzagun, apurtxu bat hobeto, gure gaurko ohorezko saridunak. Ni apur bat hizkuntza frikia naiz, orduan ez dakit zergatik, baina olako hizkuntza ukipena interesatzen zait. Zer gertatzen den, bi hizkuntza edo hizkuntza gehiago lotuta daudenean. Unibertsitate barruan sartu nintzen euskal filologiako ikastaro batzuetan euskeraz jakin gabe. Pentsatzen nuen gero, momentu batean hasiko nintzela ulertzen, eta azkenean hori gertatu zen. Niretzat polita da, beste leku bat eukitzea mundua, nun oso ez dakit, senditzen naizen etxean bezala. Ematen du bi hiri dauzkadala, ez dakit, Helsinki eta Bilbo, eta Finlandia eta Euskal Herria. Las cosas que te gustan de verdad no tienes que explicar por qué las haces, ¿no? Porque te gusta una cosa o no te gusta. Pero a mí me encanta el euskera,
loco por el euskera desde hace tiempo y los de Nueva York he tenido la oportunidad de aprenderlo con un grupillo de gente y lo disfruto pues intensamente. Sí, que si yo le digo, está estudiando euskera, zergatik, ¿usted qué me diría? Euskara, nik euskara maite dut, eta hurrengo aldean gure eskarrizketa euskaraz. Lauaz eta Orezko saria banatzeko, satoz mesedez gure artera, Bizkaiko aldun nagusia, Unai Rementeria, maiz jauna. Kaixo. Hau da Josema Justena. Josema Justena. Anitu Ana. Zeuena da hitza, nahi duzuenien. Renteria jauna, Bilbao Andrea, jaun Andreok, agur. Bizkaiko Foru Aldundiari sari ematea eskertzeko hitz batzuk esan nahi ditut euskaraz. Lehenik eta behin, euskara miresten dudala esan nahi dizuet. Bere antzinatasuna, zehaztasuna, logika, adierazteko duen modu zuzena, jatortasuna, malgutasuna, umorea, oso gauza bereziak eta ederrak dira hauek. Eta berean, euskal kultura eta zientziarako miresmena ere adieratzi nahi dut. Borondatea, indarra, auzolana, musika, bertsolaritza, dantza, natura eta alegina maitasunez beteta daude. Ikasgai hauek Arantzadi zientzia elkartarekin ikasi ditut. Zorioneku Arantzadiri. Baina baita DIPC-en, Ikerbasken, Maizpiden eta beste lagun askorekin ere. Ikasgai hauek eta beste asko kideekin. Bolondrez eta gogor lan eginez ikasi ditut. Eta eurekin ikasi dut arrazkaztak partekatzen eta azkenean xumeki ospatzen, modu sinplean baina esanaiz betea. Ezaugarri hauek dira etorkizunari aurre egiteko errezeta honenak. Lauaxetak idatzi zuena gogoratuz, aurrera, aurrerantza, ontzi puntan soinutik, aksemoron mosubai, bihotzak zabaldurik. Eskerrik asko, bihotzet guztioi, kontatu nirekin zuetako bat banintz betzala. Vale, pues mila esker sarriagatik izugarrizko horrea da niretzat. Duela 20 urte Bilbora heldu nintzen, lehen da biziko aldiz. 2002-2003ko ikasturtean 6 hilabete pasa nituen Erasmusen
Deustuko Unibertsitatean. Eta euskal esperientzia osoa izan zen, euskara klaseak, nire lehenengo lagun euskaldunak, herriko jaiak, Durangoko azoka, bertsolaritza, Zornotzako barnetegia eta egungarriaren itxiera. Hilabete horiek markatu zidaten bizitza. Etxera itzuli bezain laster, hasi nintzen diru aurresten Bilbora bueltatzeko. Bueltatu nintzenean ideia bat sortu zitzaidan. Zergatik ez eman aukera beste finlandiarrei ere nik maite dudan hizkuntza ezagutzeko. Hurrengo urtean hasi nintzen euskara klaseak ematen Helsingiko Unibertsitatean. Orain ja 100 finlandiarrek aukera izan dute euskara ezagutzeko. Batzuetan galdetzen didate zergatik euskara, erantzun ohi dut zergatik ez. Pertsona bati futbola interesatzen zaio eta beste bati hizkuntzak. Ez da komplikatua. Baina euskerak badu toki berezi bat, bai nire bihotzean, bai munduko hizkuntzen artean. Hizkuntza irla baten izaera, euskaran hiztegia, egitura, jatorriaren inguruko mitoak, eta batez ere euskaldunek hizkuntzaren alde etengabe egin behar duten borroka, eta egiten duten borroka, ez dira bat ere ohikoak, miresgarriak dira. Munduak merezi du euskarari buruz jakitea. Azken urteotan, denbora gutxi pasatu dute Euskal Herrian, eta egia esan apur bat deskonektatuta sentitu naiz. Duela 6 urte eta piko nire alaba jaio ondoren, asko zailagoa bihurtu zen joan etorrian ibiltzea. Gero pandemiak itzi zuen Euskal Herrirako bidea. Horregatik ere izugarrizko ilusioa egiten dit gaur hemen egoteak, hemen Bilbon eta hemen zuen aurrean, eta orain inoiz baino sendoago sentitzen dut lotura. Mila esker. Egunon, jaun-andreok. Ohore handia da Buenos Airesko laurak bat ordezkatzea. Izarene ardura handia da bizirik diharuten euskaletxe zaharrena ordezkatzea. Gaur 150 urteko lana euskara eta euskal kulturaren alde saritzen da. Hau da, urte hauetan zehar lauak bateko kideek gogoz eta bodorantzet eginiko lana. Gure antzinakoek gogor eta sakon errutu zitutzen ideiak, sentimentuak eta ideologiak. Oinarri horiek enbor gotetzen dute esperientzia kultural euskaldunak eta unibertsalak bideratzen. Gure esker, ona Bildaiko Bizkaino Foru Aldundiari, Euskal Aberria, un saludo a la Diputación Foral, eraikitzen adore ematen digutelako. Eta jaurlaritzari Euskal Herriaren aldeko lana goraipazeagatik. Voy a hablarles en el idioma argentino. Bueno, es para nosotros un gran honor y una gran responsabilidad para representar al Laurak Bat, 145 años de historia, y hay varios laurakbatenses que hace 60, 40, 30 años retornaron a Euskadi aquí presentes y son parte del Laurak Bat de ayer, de hoy y de siempre. Nosotros intentamos
dar la impronta de la cultura vasca en Buenos Aires y encontramos últimamente un gran reconocimiento, y esto lo demuestra, de parte de vosotros de reconocer, o sea, parte del mismo Goyúa que nos hacen con un premio, el reconocer la labor ininterrumpida de tantos años y tener una dimensión oceánica de la vasquidad universal. Nada más, eta eskerrik asko Laura Guatar guztioi. Izandokoai, gaurkoei eta gerokoei. Gracias total. Zorionak. Zorionak bada, Laurak bat Euskal Etxea, Hana Lanto eta Rafael Juste. Eta une honetan igo zaitezte mesedez berriro gure artera, aurtengo saritu guztien argazkia osatzera, aurreko 3 sarituak eta Lorea Bilbao Ibarra foru diputadua. Txalo bat eurentzat. Hauze dozue 2022ko Lauazeta sarien argazkia txaloak! Zorionak bada, mila esker berriro ere saritu guztiei, eta orain, eseri zaitezte zegoen lekuetan, jaitsi apurka-apurka, Aldu nagusiaren hitzak entzungo baititugu. Unai Rementeria jauna, geratu hemen holtzan. Zurea da, txandea. Eskerrik asko, benetan, eskerrik asko zein polita. Zein polita izan den gaurko saioa ere, gaurkoa ere, ez da besteak beste. Bueno, nik aitortu behar dutzuet, lehena ure edan behar dut, derrigorrez. Jakingo dozuela, niretzako ere, aldu nagusi izango naizen azken Lauazeta saria izango dela niretzat. Eta orduan, bueno, neban uste hain polita izango zenik, eta benetan aitortu behar dutzue guztioi bai dantza, abesten eta sarituen presentzio honekin eta zer nolakoak diren asko postuen hauela, posik nago. Eskerrik asko beraz, bertora etorri zareten guztioi. Eta, bueno, egia da Euskarak badauka zer hori. Elkar batzeko, elkar erakartzeko ahalmen eta esan bezala zer hori badauka. Eta argi ikusi dugu gaur Euskarak berezko dauen lurraldetik aparte, nazioartean ere badaukola zer esana, behintzat. Eta horrek ere, bueno, balkar artean norbaiteri ere sortarazten dauzku ohoretxo hori, ez da? Arrotasun puntxu hori. Humiltasunez, baina arrotasun puntua. Beitu ikusue Raquel, zeinu dantza egin dauana, eta bere taldea, baina bere taldeaz Gernadatik etorri, eta Euskara ikasi ere egin eban Bilbora etortzerakoan, Bilbon bizi zen hasi zanean. Beitu, Jana hor dozue, edo Rafa, ikusi dozue ere, inolako obligazio hori barik, Erasmus egaitik batetik eta besteak lana kontuan, eta Euskara ikasten. Euskara oso ondo dominatu ere, Jana, eta ikasten ere dagozaletik. Bakoitza bere puntuan Finlandian alde batetik, Estatu Batuetan bestetik. Laurak bat, Jose Gabriel, laurak bat etxea zer esango dugu. Munduan zehar dagoen eta berak esan dagoen moduen etxerik eta zaharrenetarikoa. Eta berari esan dautzat, ordezkaritza handia daukola, Euskal Etxe guztiak ordezkatzen badauz gaur eta Jose Gabrielek gaurkoan. Jatorria ahaztu barik, Euskarari euste munduko punta guztietatik, Euskal komunitateari begira, bai, baina Euskal komunitatetik kanpokoi ere ateak zabalik beti dauden tokietan.
Beitu zelan zehar aritz eta iratze, eta euskaraz poesia, ikusentzunezkoa, musika, teatroa, hainbat eta hainbat sormen lan egiten daben guztiak, sortzaile guztiak. Euskara handia egiten dozue, tanok, guztiok, eta beraz guk instituzioetatik hori behin eta barriz nekatu barik eskertu egin behar dugu. Eta batez be, herritarroi euskara erabiltzeko eskaintza eta aukera emoten duzkuzue. Zuok erabili eta beste batzuek erabiltzeko aukera emon. Horregaitik emon behar dugu eskerrak, dudarei barik. Ze hori da kontua hemen, gure artean, aukeratzea. Euskaldunok garenok eta euskera ikasten ari garenok hori aukeratzea, hautatzea, hor dau gakoa. Zein hizkuntza gora dugun gure bizitzan, gure egunerokotasunean aukeratu ahal izatea. Eta gure aldundia hau ere, horretan dabil, Bizkaiko Foru Aldundia, euskera aukeratzen dauenari bidea erraztu gurean, horretan gabiltza. Euskeraz sortzen dana eta egiten dana bideragarriagoa izan daiten. Euskarak gero eta presentzia eta erabilia handiagoa izan dagiela gure egunerokotasun honetan, gure herrietan, gure plazetan, gure komertzioetan eta bar. Nik pentsate, eta nirekin bat gure lantalde honek horrela ikusten dau. Simpleki, baina bere konplexutasun guztiarekin. Bizkaian euskeraz ari garenok hiztun komunitatea egia da indartsua dela, baina asko daukagu egiteko. Horrela esan dugu ere, eta entzun izan dugu gaurkoan. Baina hori indartu egin behar dugu. Ez gara nekatu behar, indartzen segitu behar dugu. Bizkaian euskararen erabilera non nahi ikusi nahi dugu. Zelan ez, kalean, esan bezala, etxean, lagun artean, lanean, aizian, hezkuntzan asko, edonon behar dugu euskera. Aukera euki behar dugu eta euskeraz aritzeko. Eta euskara atzerrian be ezaguna izatea nahi dugu. Eta atzerrian ere euskera ikastea nahi dugu. Gaur esenplu batzuk euki dugu, ezta? Beste hizkuntza batzuk ikasten dara moduan, eta ahalik eta gehiegen erabiltzea. Mundu globalizatu honetan euskera 4 haizetara zabaldu behar dugu. Eta euskera sortzen dana, gure sortzaileek sortzen dabena, horrek guztiek ere erakutsiz, hori guztiei erakutsiz. Hori baita ere herrigintza egitea. Horretan datza herrigintza ere. Eta Bizkaira datorrenak euskara entzutea eta euskara sentitzea ere nahi dugu. Badakizu euskaldunok migratzaileak izan garala, urteetan zehar, eta orain migratzaileak guk hartzen duguz eta ondo hartu ere. Eta euskara, zubi hizkuntza izan daiten lan egin behar dugu, ondo hartzeko. Euskara bide lagun izan daigun. Bertokoak zein datozenak, euskara bide lagun izatea nahi dugu. Euskara zubi izatea nahi dugu. Badira dakizuenez, eta Loreak Ariño aipatu dau, 40 urte dira euskararen legea onartu zanetik. Eta legeak berak aitortzen dau hizkuntza herritar guztien integrazio tresna dela. Bizkaiko Foru Aldundiak badator horregaz. Bat dator eta gainera egikaritu egin behar dugu. Gure herri honetara datozenak bertoko berbetea euskera beretzat hartzea. Eurena baztertu gabe, baina beretzat hartzea ere, eta eurenekaz bat jolaskidean aritzea nahi dugu. Eta eurak zein euren ondorengoak erabat integraturik sentitu izatea. Ondo, berotasunez sentitu ahal izatea eurek ere. 40 urte pasatu dira bai, euskararen erabilera gizarte alorrean erautu zanetik, gizarte honek aurrera berandiak egin dauz hainbat hamarkadatan, asko daukagu egiteko, baina gauza bat ere azpimarratu behar dut. Euskararen legea onartu zanean adostasun izugarria eduki gendu. Eta orduan bezala, orain be, konplizidadea asko behar dugu. Konplizidadea horrek sendotu egin behar duguz 40 urte pasatu ondoren. Eta norabidea ondo zehaztuta euki. Beraz, txiarrek esan dau, hainbat daukagu egiteko. Hainbat. Egin daigun guztion artean. Amaitzeko, nik behin da barriz eskerrak emone dutzuedaz, eskerrak bihotzez, eskerrak lauaz eta saria jaso duzuen hoi, ez bakarrik aurten baizik eta aurreko urteetan ere jaso duzuen guztioi, erreferenteak zarete, aurrel nago esan dutzuet hor batuta egon gara izenean, zelan erreferentzatzen hori daukazuela eta guk pentsat begi handiekin ikusten zaitu egula eta guzti horregaitik benetan eskerrak emoten dutzu guzela. Mi esker, beretan.
Bai. Mila esker Aldu Nagusiari berari ere, eta hauze da urtengoz guztia, argazki bikaino osatu izan dugu, Euskara muga administratiboen gainetik dagoela erakutsiz. Euskara nahi duenaren esku dagoela erakutsiz. Hemen, zein hemendi milaka kilometrotara badagoela jendea abegionez hartzen duena euskera, eta mantentzeko, edatzeko eta prestigiatzeko lanean ari dena. Eskerrik asko zeregin horretan ari zari guztioi. Euskara erakargarria da, baliagarria da, eta erakargarriago eta baliagarriago egin behar dugu. Erabili eta erabili, egunero, edozein alorretan, horra, euskararen bizindarra bermatzeko modurik errazena. Orain irteeran, Bizkaiko txakolina lagun, elkarrekin solasean jarduteko aukera izango duzue ja, behingoz. Lengurtean ezin izan dugu da, gure maskaria zirela eta. Aspaldiko partezko gotxu Hori da, izan, ezta? bai. Badatorren urteko lauaz eta sariak heldu bitartean, mila esker, etorri zareten guzti-guztioi, agur, ondo izan. Datorren urtera arte. Begiratzeko modu bat laguntzarrekin kantatzeko modu bat horoman eguzkia hartzeko modu bat itxaroten jakiteko modu bat